Kaixo, ni Oier Irazu egin naiz eta ongi etorri Izabako Asolatze kanpinera. Duela 5 urte esaten baziaten ni Izaban biziko nintzela olako herri txiki batean, ez nuke sinistuko. Nik pentsatzen nuen niri hiria gustatzen zitzaidala, baina orain ez. Nire herrira joaten naizenean, agobiatzen naiz segituan. Bueno, ni txikitatik, 3 urtetatik eskiatzen ibili naiz, Ni hona iritsi nintzen eskiko monitore izatera. Eta gero hortik lan bat, beste bat, eta gero azkenean lana dagoen lekuan gelditu behar da bat. Asolatze kanpina dago Izaba, Erronkariko ibarrean, eta honea etortzen da batez ere, mendia gustatzen zaion jendea. Baina etorri daiteke edozein pertsona, astebukara pasatzea, astebukara lasai bat, hemen oso leku lasaia daukagu, eta gustora egon daiteke familia bat, kuadrilla bat, edo edozein jende mota. Eta egun ona pasatzea, neguan, udaran, udaberrian edo udazkenean. Ikusi genuen aukera bat, 10 urtetako lana edukitzeko, eta ausartu ginen, eta hemen gaude. Kolonbiarra, poloniarra, Izabakoa eta ni, Giputxi. Poloniarra euskaltegian apuntatua dago, Honi esaldi bat atera behar diogu. Kaixo, ni Aga naiz eta euskaraz ikasten ari naiz. Hemen kanpeinan naturarekin harremana eduki daiteke nahi dezun guztia. Zer hemen hasteko koberturarik ez daukagu. Osea, honea ahaztu daiteke telefono mugikorrak eta edozein gauza. Hemen daukaguna da natura, zuhaitzak eta belarra eta errekak. Hona etorri ziren Holandar bat eta Alemaniar bat, bikote bat, eta herriko jendea ja ezen etortzen inoiz. Ez bazkaltzera, ez afaltzera. Gu sartu ganetik, guk beti daukagu norbait jaten, bazkaltzen, afaltzen, herriko jendea. Asko hobeto, eta nik uste dut herriantzat nahiko aldaketa ona izan du dela. Eta pentsatzen dut herriko jendeak hori pentsatzen dela baita ere. Hogeita 8 urtekin iritsi zitzaidan bida laboral, eta ni ez naiz egon paroan ezer egin gabe inoiz, eta iritsi zitzaidan 10 urtetatik 5 urte bakarrik egin nula lana. Eta hori izan duzen niretzat nahiko gorra. Ordundik, hau hartu nun arte, pasatzien 3 urte, baina hau aukera atera zenean, nik ez nun 2 aldiz pentsatu. Gero bai, gurasoak eta lagundu digute, nire kabuz ez nintzen kapaza hau hartzeko, baina... La nieve, en tu cabeza estará y muy pronto se caerá, porque es la nieve, nuestra nieve, la nieve. Aurrekoak eramaten zutenak, hemen egin genuen guk lana beraientzako. Eta ezagutu ginen hemen. Gu ezagutu ginen duela, esango nuke, 3 urte udara batean hemen lanian, ez? Eta, gero, bakoitza bere bidea mantendu genuen, gelditu ziren 2 hemen lanean, beste 2 egon ginen beste leku batzutan, eta azkenean denak hemendik kanpo geunden, eta, aukera atera zenean, erabaki genuen, saiatuko ginela hartzen, zen 10 urtetako lan seguro bat, eta behar genuna gainera denak, eta animatu ginen. Nahiko derrepente agertu zen, gero lana proiektu bat presentatu behar zen, eraman zigun 2 hilabeteko lana edo proiektua egiteko, eta
kostatzita egun lana, baina bueno, nahiko derrepente izan duzen aterako zela eta egin genuen, eta hemen gaude. Urte bat daramagu eta pixkanaka hasieran bueno, ez digute asko lagundu ez aurrekoek eramaten zutenak, nahiko oztopo jarri dizkigute, udaletxeak ez du askori laguntzen, naiz eta hau udaletxea nahi izan. Neri beldur asko ematen di gurasoen dirua adinez jokatzen hemen, eta bueno, denak bezala, denak lortu dugu diru pixka bat norbaitei eskatuta. Hemen diru asko jarri behar da holako negozio batean sartzeko, baina bueno, arriskatu ezkero gauza urte bat pasata ikusi dugu gauzak aterako diela, eta naiz eta oraindik ez errekuperatu jarri genuen dirua, badakigu errekuperatuko dugula. Baina lan asko egin behar da, asko. Orduak eta orduak. Hau dago goizeko 8:00 gaueko 12:00 arte irekita egunero, urte guztian zehar. Azaroan bakarrik izten dugu 25 egunez, eta printzipioz urte guztirako gaude lauak lanean, eta noizbehinka kontratatzen dugu norbait laguntzeko, zeren kasu honetan eski kanpainak ematen du aukera jendea kontratatzeko, honek ere bai ematen du aukera Izabako jendea hartzeko, Izabako jendeari lana emateko. Oraintxe bertan badaukagu pertsona bat kontratatuta kanpainari esker. Hori da kanpina aurrera eramaten du, horrek mugitzen du dirua kanpina aurrera eramateko. Izaba herriantzat oso garrantzitsua da, jende gaztea eta herrian bizitzea, hortarako ze behar da, lana. Eta guri iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela kanpotik jendea ekartzea baino herriko jendea kontratatzea, norbait lanik gabe baldin badago eta guk aukera baldin badaukagu norbait hartzeko, lehenago hartuko dugu Izabako norbait, kanpoko norbait baino. Big tall house with the rooms by the dozen, right in the middle of the town. Batzutan damutu ez, baino oso erresa da beste batentzat lan egitea, eta pixka buruko min gehiago ematen du norberantzat lan egitea eta holako negozio batean sartzea, baino pena merezi du, noski baietz. Hombre, inorek ez dite zer esaten, baina gogorra bada, baina nik uste dut pena merezi dula, Claro, guk urte bat bakarrik daramagu eta hombre, lehenengo urtea oso gogorra izan du da, baina gauzak ondo dihoaztenean erresten dira pixka bat. Baina lana egin behar da eta guk hori bilatzen genuen, lana urte guztirako. Hemen egia esan denetarik egin behar da bai. Orain adibidez, ikusten den bezala, elurra bungalotara iristeko elurra kentzen ibili behar da, bungaloak izoztu egiten dira, zergatik, ez daki, eta oraindik ikasten ari gea egia esan. Oraindik beti dago zerbait berria fallatzen duna, eta hor gabiltza, baina denetik egin behar da, eta denetik jakin gainea. Bungalo horiek dauzkate kapazitatea 4 pertsonantzako, batez ere familiantzat, daukatelako gela bat ohe bikoitzakin eta litera txiki bat. Horiek dira 4koak, eta gero badauzkagu beste 3 diela 6 pertsonantzako. Eta, baina azkenian ondo ateratzen dira, sukaldeakin, dutxakin, maindireakin. Badaukate kalefazioa, ondo gustora egon daiteke hor neguan ere bai. Planak badauzkagu, gauza kanpina hobetzeko planak eta etortzen den jendeantzat erakargarri izateko. Guk badaukagu gure proiektuan biomasa edo zerbait jartzeko pentsamendua.
azkenian esaten dutenez, bost urtetan errekuperatzen duzu eta gero hortik aurrera ja irabazi egiten duzu. Pixkat kezkatzen gaitu olako dirutza gastatzea gurea ez den leku batean, baina azkenian 10 urtetarako daukagu eta badakigu 10 urte horietan errekuperatuko dugula diru hori. Baina bai, beldurra ematen du, dirua gastatzea inbertsioetan beldurra ematen du bai.